7. mandamentua. Ez duzu lapurtuko. Bueno, guztiok gaiteke ados, lapurtzea zerbait txarra dela, edo inkluso legalki ez dagoela ongi lapurtzea. Baina orduan zergatik lapurtzen gaituzte egunero? Zergatik aberatsak dira aberatsak eta pobreak dira pobreak, zergatik aberatsak gero eta aberatsagoak dira eta pobreak gero eta pobreagoak dira. Orduan, nik supermerkatuan laranja bat lapurtzen duenean zerbait negatiboa da, baina zergak edo prezioak igotzen direnean hori ongi dago? Lapurtzearena pixka bat hipokrita izan daiteke, baina ni buruz hitz egiteko gonbidatu onena dugu. Kaixo Jugo! Kaixo Albina, ze moduz? Oso ongitaz, Ai, ama, menetzean pijamarekin. Ze ondo? Elizan, etxean bezala. Elisa da. Ai, persona guztien etxia. Ai, ama, Elisa. Bueno, jogurina, boroba. Kaixo Albina. Hasi baino lehen, kontatuko dizut, Euskal Sagardoa dugula hemen gurekin. Euskal Sagardoa, orain atera dutela latan, cariño. Petritegi, ai ama. Petritegi, Eusastegi, latan, eraman dezakezu nahi duzun lekura. Bas Hard Cider, the best cigar from all over the world. Oh my God, edan dezakegu? Bai, hori nahi duzu, aukeratuzuk. Hauxe, ja, egin dudala, bauri. Baineki? Hola! Kontsumo osasungarria, konsumo... Arduratsua... Ai, noski, noski, alkohola da. Baina begira zerrexate, mira, botek edu pizkatxo bat. A ver, hola! Listo. Konklavea, Unbelievable. Oh my God, really great. Eraman dezakezu zein lekura, jo. Baduzula show bat ez dakit non, Eibarren, barabatzen duzu, eta eten duzu. Qué pasada, doze lekutan. Sagardoa. Bai, Sagardoa zeona da, gainera naturazko, zer ikusi handia dauka. Sagarra. Gure justo gaur dela zerbait, no? Pues sola fruitu debekatua. Bai, egia da, Adan eta Eva, Sagarra. Ba, edaten dugu Sagarra, dugu Sagarda, edo zein lekutan. Hoixe da. Zekegu poltsan? Hola! Ondartzan, neguan, mendian, leku guztietan. Badugu Sagardoa, Euskal Sagardoa. Euskal Herria, askatuta. Hombre, no sé. Bai. Venga, basiko gara, beti galdetzen dut gure gonbidatuari ea nor den. Zakit norbaitek ez zaituen ezagutzen, baina nor da Jogurina Boroba. Hau zedan nire kamara. Hori da zure kamara. A ver, ni Jogurina Boroba naiz, Laudioko travestia. Azken molo dantan esaten diatenean, nor zara edo nola salduko zenuke zeure burua? Laudioko travestia, baina, batean nire bizitzan erabakitzen dut Bilbora jutea. Izan nintzen Laudiotarra travestia baino lehen, osake, Laudioko mutila, batean juten da Bilbora bizizatera, eta 25 urterekin ezagutzen du Alien Sister taldea, travestiak dira, Bilboko travestiak, eta batean hasten naiz ni agertzen dia Spice Girls neskak abesten, Wannabe abestia, eta orduan garai hartan Feliz Danielek zeukan taberna bat, Bilbon, El Convento. El Convento! El Convento izeneko taberna, eta berak erabakizun egitea, The Spice Gays. Eta ni nintzen txandalekoa. Kirolaria! Ezkio, noski. Hombre, zuk ezakita kontatu daiteken, baina zuk ikasi zenuen. Bai, ni zaiatu nintzen sartzen IBEFera. Osa, kirolari zutxua. Bai, beti da, ez dakit, nik uste maite mendutan inguela entrenadorez. Eta orduan, kirola asko. Eta horregatik izun. Bai, zirazki. Bari, batean ez hasi nintzen mundu hortan, Las Felini sortu egin genuen, ni batean erabakitzen dut pixkat euskaraz egitea, omentzako gauzak egitea bai, orduan, nire bidea hartu egin nuen, eta hori azken mola hontan, omentzako abestiak egiten, aniztasunari buruz eta maitasunari buruzko abestiak egiten. Jogugune, Amona Molona.
Bueno, Meri Maritalari ere egin zenuen. Meri Maritalari izan zen lehenengo ikuskizuna umentzat, eta bain dago pululatzen hortikan, zaintzaren dantza ikuskizuna. Ni ez nago ikuskizunean, baina bai daudela nire abestiak, eta hori oso konten. Super izarra. Zeu bai izarra, Gainera gauzatuz bizka Rafaela Carrà, no? Así con este bo. Ai, ama, barkatu. Zer ipiniko duzu hemen? Zer dago ipinita baitze Eliza Roxa bat. Ai, Eliza, la hanzala. Bai. Bueno, Jugu, gaurko mandamentua da ez duzu lapurtuko. Zuk inoiz lapurtu duzu? Bai, lapurtu gendet, bai, noski. Eta gaina, beti gauza asko egiten dien bezala, iskutuan. Ni goazen dut, familiarekin jun ginela Andorrara, garai hartan autobusez, ezakit, 27 ordu juteko aruntza, eta, batean geunden denda batetan, garai hartan, hori, kasetak, kasetak, ezakit zer, pilak, denetarik, eta nik lapurtu egin dituen pila batzuk. Zara, gero, goratzen dut nola itzuli nintzen autobusean, bueltatzerakoan, keskatuta, hor burroa, ondo egin dut, zarto egin dut, ezakizar, baina, hori izan zen lehengo lapurketa. Gero gondia gehiago, baina, beste momentuetan, baina gehienetan ez dut asko lapurtu. Bai, jendeari bihotza lapurtu egin diot ikuskizunetan. Eta puntx. Eta badago egin da podcasta. Bukatu dugu gaurkoa. Ez baina bai, lapurtzea horrela fisikoki zerbait, nik uste toixe. Baina bai ulertzen dut lapurtzea. Nik adibidez danaren, Valentzian gertatutako dana movida horrekin, gero bapaten egunen batetan, nola ikusi egin zan jende guztia juten zala laguntxera, eta nik pentsatu nuen, batean gertatzen da alako wolderen bat, edo alako mobidaren bat, eta gobernuan nun dago. Orduan, gero, etorri zitzaidan burura, Robin Hood. Robin Hood, Bass Harside there, Robin Hood. Hori, bazuen Robina, eta orduan, zanun, agian, momentu horretan, zan ona, batean jendea jutea udaletzera, eta eskatza, eman dirua. Oandik badago jendea kalean, badago jendea etxerik gabe, oandik gauzak ez dira ondo egin, eta horrekin, eta La Palman gertatutakoa, eta hainbat gauza, orduan, nik usteet, aberetzei, pertsona bat aberatza egite baldin bada, pobrei lapurtzen, pobre hoik, segin behar dute! Lapurtu bueltan! Bueno, hombre, hoxe da. Hala da, egunero lapurtzen gaituzte. Gobernua, aberatsak nola bihurtu dira aberatsak? Lapurtzen, gauzak egiten. Ukrainiako guda ez dakiz erla, eta batean, eskigoko dira ez dakiz zer, hori energia eta dena, oso garezipiriko da, eta batean, gero, urtea pasata, eta kriston dirutxa irabazten dute, askoz pobreagoak, orduan, jendean pixkat nekatuta dago. Lapurtu egin behar da, batxutan. Prezioen igoera, hori betera, lapurreta bat. Lapurreta bat. Ez que nik hemendik aldarkatu nahi dut, lapurtzea, enpresa super handi hauei, porque haiek ari dira egunero lapurtzen, ari dira gero eta lanpostu gutxiago sortzen, eta lanpostuak kentzen autopago, auto no seke, super erresa da autopagoetan lapurtzea, esaten dizuet, ze super erresa da, zuartutu, kinka, eta bazoaz etxera, eta tio, lapurtu behar dugu gehiago. Ze gainera super enpresa hauek badute aurrekontu bat lapurretarako, eta gero niri kriston amorra ematen dit, egu berriak iristen direnean, eta ikusten dugunean jendeak lapurtzen duela, eta nola, oraindik ere, jendea uste duen enpresa hori eredatuko dutela, eta beren enpresa izango dela, eta jendeak salatzen kontuz pertsona horrek lapurtu ditu langostino batzuk, zoaz a tomar por culo. Eta utzi pertsona horrek lapurtza langostinoak edo lapurtzea nahi duena, edo bestea lapurtzea. Zasteko hemen, badago xenofobia pila bat. Eta epaitzen diren pertsonak,
Pues, Zelako meloia, zelako meloia. No, eskala da. Movidoia. Epaitzen dira pertsona hijitoak, epaitzen dira kanpotarrak, epaitzen dira... Bueno, beti kanpokoak direnak. Gero, hemengoa dirudi ez dugula lapurtzen. Lapurtzen dugu, eta asko. Eta gero morroan baten dit, zerako gozak ikusten direnen, jendak esaten du, no, eskenik ulertzen dut, lapurtzea, jo que se, cosas de primera necesidad, baina langostino batzuk, beta tomar por culo. Hombre, zaude, guztietan, telebistan, hori egin behar dezu, hori eros egin behar dezu, benetazko gabonetako afaria horrela izan behar da, ez daki zer, egon behar zea guapa, egon behar zea, bueno, jende guztia ilepente gira, ez daki, bueno, jende guztiak ez zan edo, baina egon behar zea ondo jantzita, ez daki zer, garezti eros egin behar dezu, ezkenean ezinezkoa da. Ezinezkoa da, orduan sortzen digute, como espektatiba, hau, eguberriak ospatzeko, hau dena izan behar duzu. Eguberri onak izateko, bueno, mai osoa beteta eta no seke. Haigu azken bola hontan guk egiten dugu bihotza, baina gero da bukatzen du. Hau, baina. Baina hori, a ber. Ez que nekatuta da gaude, gu gaude, ni daramantzat adibidez travesti munduan edo drakuinen munduan, 28 ez da ematen, baina, bueno, 28 urte daramantzate. 28? 28 urte. Nik baitut 28 urte. Baina, zu jaio zinean, ni baren guaina. Ai, ama. Spice Girls. Dato que está triste, hori, abesten eta playbakak egiten. Osa, daramatzazu, ez dakitzen bat urte lan egiten, eta batean konturatzen zea, pobrea zarela, kostatzen zaizula, kristona llegatzea, hori, hilabete bukaeraino, oza, pixua, ez dakizzer, melonako bat. Bueno, dandana. Orduan, bueno, azkenean itota gaude, eta orduan, bueno, batxutan hori, jun egin behar zea, edo eskatzea, benetan, osea, eta lagundu egin behar dugute, osea, hoxe da. Eta melonako bat egiko dugu, autonomo izatea. Ai, autonomo, pues imagínate. Hemen biekara autonomoak. Eta hemen lapurtzen digute egunero. Bai. Egunero lapurtzen digute. Eta nola izan daiteke? Gu fakturatzen dugula 2 euro hilabetean. Eta gero batean pertsona autonomo batek fakturatzen duenean 2 milioi euro hilabetean, zergak igualak ordaintzea. Ze bai, badago ezberdintasuna, kobratzen duzun arabera ordaintzen duzu. Ze badekizu zein den ezberdintasuna. Hau. Osa, 5 euro gehiago edo 5 euro gutxiago. Osa, nola izan daiteke hori? Bai, hoxe. Osa, guztiatzen gara, dena ongi egiten eta dena fakturatuta eta no seke, eta hala ere, lapurtzen eta IRPF eta IVA eta bestea eta ordaindu. Beta tomar por culo. Ordan, lapurtu behar dugu eta jamar gara leku handietara lapurtzera ze behar. Robin Hood, irudia, pertsona, ja, edo hortzegon pertsona, alako zea lortu egin behar dugu, osea, ez da posible, V de vendetta, ez dakit baino, benetan gu izan behar gea, hori, herria salbatuko du, hombre, a ber, herriak, osea, lagun dezakegu, baina gobernuek, dirua daukaten pertsonek, estatu handi hoiek, hori, dirua eman behar dute laguntzeko, oza, benetan, oza, hoxe da. Eta hor egon ibiliko, bueno, ez dakiz zer gertatuko den hemendik aurrera, baina, bueno, bai, borrokatu egin behar dugu horretzako. Borrokatu egin behar dugu, eta ezin dugu onartu, dena gero eta garestiago egote, eta ezin dugu onartu, enpresek gainera biktimizazio hau enpresak de, ai, no, eske lapurtzen baduzu, el empresario me la pela. Mercadona, Kanpora, ez dut inoiz lan egingo Mercadonaren txat, baina ez zare Mercadona mesedez, oza, nizerolako egoeretan dauden langileak, danan gertatutakoa ez dakizer, eta horregatik, amorro ematen dit, jendeak beste pertsona batzuk epaitzen ditunean, cuidau que esta robau, que no sé qué, vete a tomar por culo, tío, oza, que miran ari den lapurtzen. Mercadonan! Insulta al jefe, insulta lo que sea, apurtu Mercadona! Baina utzi pertsona hori pakean, nire hori zatetu hori lotxagarria. Jendea sentitzen denean, el héroe del pueblo. Ze pertsona hori lapurtzen ari da. Zu badakizuz pertsona horren egoera zein den. Zu badakizeratik ari den lapurtzen. Osa, tio, bete tomar por culo, utzi pertsona hori pakean. Laguntza behar dugu, nik ustete, osea, gobernuak benetan hemendik, osea, ez dute inoiz egingo, egongo, beti bezala, osea, gero nik gizarteak ez dakit zenolako bide hartuko duen, baina oso ondo ez dut ikusten. Baina, zatu egin behar geha, bueno, gauzak ondo egiten, eta hori, ez dakite, guartean zer egin behar dugu, baina hori, Mercadona bezalako enpresak, eta movidak, eta kriston, bueno, Trump, ez dakit zer, arauzeleak, Mercedes eta favorez, beri lea. Hombre, Mercedes, oza, eske, jasan izina da. Bai, jasan izina. Bai, eta hori, paitzea pertsona bat lapurtzagatik,
baina gero momentu oro gaude gu lapurtzen, eta beste pertson batzuei lapurtzen, eta mundu guztia dabil lapurtzen modu super irekian, osea, nola normalizatu dugun politikoak lapurrak izatea, eta oie, como si nada, no, en España se roba mucho. Bai. Y ya, eta punch. Hola? Bai. Hori, zegoetan normalizatu dugu. Ze momentutan guztiok dakigu egiten denean obra publiko bat asko lapurtzen dela, edo inflatzen direla, edo lo que sea, eta besteak eramaten duela etxera. Ez adibidez, ekartzea honea estatu mailan Formula 1 edo Formula bat edo ez dakiz, kotxe hoiek, movida hoiek. Hoi zertarako da, jende batzuk aberazteko eta besteik, ez? Nori interesatzen zaio benetan Formula bat izatea zuri hirian. Eta badago jendea kalean bizi izaten, oso egoratzarretan, ez jasan ezina da benetan. Bai. En fin, baina bueno, ja egin dugu gure apologia. Bueno, pixkat, baina gehiago dago, Ba, ez egin genezak gehiago, eski ala da. Bazar, cider. Ba, ez mira, Ai, ama. Eta beste adibi bat burura, ikusteko, nola gizartea gaude lobotomizadas, ez dugu errealitatea ikusten, zuek badakizue La Pantoja egon zenean kartzelan. Que La Pantoja egon zen kartzelan lapurretzeagatik, eta diru, eta no sé cuánto, esto perfecto. Egon zen kartzel batean, que Madrilgo pisu asko, baina asko zobea zen, baina bueno, hori beste gai bat da. Beren fanek egin zuten crowdfunding bat. Dirua lortzeko. Ostia, benetan. Benetan, zaudete hain itxutuak. Ostia, pertsona horrek lapurtu dituela milioika euro. Bai. Eta gizartea hola, no lagundu behar dugu pertsona hau. Eta ondoan, pertsona bat kalean, janarik gabe, no seke, sin más. Bale, nik beste meloi bat, beste meloi bat aterakin nahi, bueno, azken mola bantan nago pentsetan ere, movida guzti honekin, Espainia vaciada izeneko movida guzti hori, ez alda Espainia arrazista, oza, baldima dago lekuren bat estatu mailan, bueno, Euskal Herrian ere gertatik, ez dakite gertatuko den, baina, bueno, alako herrietan edo hirietan baziatuta utz daudela ez dakit, baina haian ez da gertatzen dena horatzean ez da hori arrasakeria, osea, ziurazki egongo dela jende asko leku horietara joan egin nahi duela lan egitea, laguntzea eta gauza bere bizitza ondo izateko eta ziurazki haiek mozten dute guzti hori, orduan ere guzti hori nago azken mola bantan esaten, ez da, Espainia bazia da, ez da, hola, ze pena ez, bezeten, ipini, ez dakite infrastrukturak, pertsona gehiago juteko aruntza, kanpokoak datozenak, bertokoak, ez dakit, nik uste gauza asko daude pentsatuta bakarrik hori, hiri handiak oso aberatzak izatea, turismoa, turistifikazioa, beste meloia, ez dakiz zer, eta gero herri txikiak utzik ustea, eta gero, adibidez, Bilbon Donostian gertatzen dena da, turistako movida hori, oza, batean, dana da turismoa, eta zeo zer gertatzen baldin bada, ez dakit beste movidaren bat, edo beste pandemiaren bat, edo dalakoaren bat, jendea ez da jungo, ez dakit zer, jendea gelituko da lanik gabe, nik uste gauzak egin behar, ni ez naiz empresaria, ez naiz politikaria, baina nik uste zaindu egin behar degula gure ingurua, gure ingurumena, eta zaindu egin behar ditugu bai lanak, bai pertsonak, bai datozen pertsonak, bai hemengo egorako, hemengo pertsonen egoera, eta dana, osea, nik uste izan behar dala pixkat anitzagoa, zabalagoa, eta ez pentsatzea bapatean egitea dirua oain zebertan, eta ez pentsatzea bapatean edozein gauza gerta daiteke, osea, eta bapatean turismoa desagertzea, eta jendea gelitzea lanik gabe, eta hainbat gauza. Bai, kezkatzen gara gehiago kanpokoetaz, eta kanpokoak ona etortzea, eta turismoa egitea, eta hemen dena izatea, eta hotelak, eta Airbnb, eta denak izatea, eta hemengo entzat. Hemengo langileentzat. Ez kezka bakar bat ere, orda, nola ez dugu lapurtuko? Nola ez gara kalera aterako? Ez gehateatzen, Gutxi egiateratzen gara, total. Azkenean gero Google ditzen gehatzean, leno baldima geneukan 1.000 euro, oain 800 eurorekin, berdinaz egiten saiatzen geha, orduan, zinezkoa da, eta gero gauzak gero eta garrezioak dira, orduan,
Prekarietatea. Prekarietatea, lapurtzen da, gero okupazioko gai hori, Ana Rosa Quintana, dauzkala, hogeita hamabost pisu, noski dagoelak eskatuta, baina hori, zauta eskazu pisu horik dirua lortzeko, orduan eta jendeak ez dauka, txoza bat bizi izateko, orduan normala da, eta horregatik zabaltzen dituzte mezu horiek, okupaziokoak eta hori, horiek, behar dute laguntza eskentzeko etxeak, baina, zu gran tenedora zera, edo etxe asko dauzkazu, mesedez, egin zeo zer, laguntzeko beste jendeari, hemengo gazteriak ezin du gurasoen etxetik kanpatea, kriston movida, guaintxe bertan dago gaude oso momentu berezi batetan. Eta galitzen gea etxean, zer esan gabe, zer egin gabe, eta hori. Bai, eta nola, esaskeu, okupazioaren tontakeria hori da lotxagarria zehazteko. Ez da arazo erreal bat. Espainiar estatuan, eske portzentaia da, ez da euneko batera iristen. Ez da euneko batera iristen okupazioen kasuak. Gutxiegi okupatzen dugu. Zu badakizue zenbat eta zenbat etxe turistiko diren ilegalak. Ez diren ongi, ez dauden erregulatuak, ez dauden ongi, ez dauden legala etxe hori turistikoa izatea. Airbnb eta guzti hauetan. Pasada bat. Eta hori jarraitzen du norbaitek, ez, hori buruz da hitz egiten. Gero badago, okupazio kasu bat, ez dakit non, gero ire aztertu behar da, aztertu behar da, askotan da, okupazio kasu bat. No, eski igual da pertsona bat ez duela alokairua ordaintzen, ze bere jabea, etxaren jabea da pertsona azkagarri bat, eta gaizki tratatu du, eta ez du bere kontratua bete, eta orduan erabaki du ez ordaintzea. Eta hori ez da okupazioa, hoxe. Gaiztetzen mugimendua beti gondala, hori, jendeak gero ez dauzka lekurik kultura zabaltzeko, laguntzeko, benetazko erlazio politak izatea gizartean jendearekin, eta orduan, gaztetxeak horretarako sortzen dira, eta batean, hori, etxe hori, errekalden gertatutakoa, eta orain dela gutxi hainbat eta hainbat lekutan, orduan, zer gertatzen da? Nahi dutela, hotel bat ipini, edo lujuzko etxeak bihurtu. Bastanen ikusi dugu. Askotan, eta gertatzen ari da, eta betikoa, orduan, okupazioarena, hori, baldin bada enpresa handi batek dauzkala pisu horiek diru ateatzeko, eta, baldin badago jendeak kalean, hori, gainera Euskal Herrian daukagun eguraldiarekin, eta hainbat arazokin, izatea, eta hori jutea etxe horretara, bizi izatera, duintasunarekin, hori nik uste, argi egin behar dela, bestela nola egingo genuke. Zein tensa jarri garen, bi travesti izateko. Gero jendak izateko travestiak eta ez travestiak. Eta begira itzen genezakela travestismoaren prekaritateari buruz, que horren dago meloi bat. Gai guztiak. Lapurtu egin behar dala, lapurtu egin behar digula, argi eta garbi. Eta evidentemente lapurtu behar da, lapurtu behar zaionari. Honekin ez dugu esan nahi herriko dendara lapurtzera, edo lapurtzeko ez dakit pertsona. Gero nere ama super keskatuta dago, juten aizkaletikan eta hartzen digute, joia guztiak ez dakiz zer, eta hori, eske super arriskutsua da, gerta daiteke, gertatzen da, baina, nik... Baina gerta daiteke eraikuntza hau erortzea. Esan nahi dut, sartzen digute beldur hori, eta nire ustez da, fokoa beste leku baten izateko. Kontuz hauekin, eta bitartean haiek... Eta hau ere. Eta sartzen dugu publizitatea, eta kontsumismoa, eta dena nahi duzu, eta behar duzu, eta erosi. Sare sozialak, izan berzaz, dakiz zer. TikTok. Paulina Rubio. Zuk erabiltzen duzu TikTok? TikTok erabiltzen duzu? Gutxi, baina, nik egiten dudana TikToken da hori, zabaltzean ere mesua guztien ditut hor, eta hor konpon. Eta normalean ez dia gauzak farregarriak, ez dia bideo potenteak, baina hori mesu gutxi zabaltzen ditut, baina, gogokin banago. TikTok orain bihurtu da, sortu da TikTok Shop eta hau dena, eta orain TikToken, 3 TikToketik bat da publizitatea. Basto bat, eta publizitatea, eta beti da, run, erosi. Instagram bai, dena. Instagram, telebista, irratia, igual zait dena. Zinezkoa da. Sortzailea balimazia, gure kasuan,
abesti batzuk egin ditugu, kristona, irabazteko benetan dirua musikarekin, hor konpon Marianton. Ezinezkoa da, horretareko ere ipinikin behar dizu dirua, zure abestiak entzuteko irratietan, kriston dirutxe ipinikin behar dizu, Taburete izeneko taldea, kaixo Taburete, kriston dirutza, ipini zuten hori, ordaindu zuten enpresa bat, dirua sartzeko irratietan, eta danak dirua da, orduan porea baldin batzea, ezinezkoa da. Bai, eta gero, joder, nirik ezkatzen hau gaur egungo Euskal Herriko egoera, ez? Ikusita nola txosnek, elkarteek, gaztetxeek, dena delakoek gero eta diru gutxiago dute, gero eta diru gutxiago ematen zaie jaiak antolatzeko. Nola jai eta da nire iritzia, Nik ikusten dudana da nola txosnak eta herriko jaiak bihurtzen ari diren negozio bat berriz ere, eta ulertzen dut zergatik den. Nola behar duten renombre edo izen handi bat daukan pertsona bat, ze guztiok nahi dugu txosnak beteta egotea, eta txosnetan dirua uztea, eta txosnek egitea una barra dela hostia, ze azkenan beraiek ere biziraun behar dute, eta beraiek ere behar dute diru hori, bestela txosnak hilko dira, baina karo, horrek egiten duena da, kriston dirutza utzi behar dute artista handi batean, artista txikiagoak gero eta alde batera uzen ditugu, eta nola, joder, bultzatzen ari garen, herriko jaiak bezalako zerbait, negozio batera berriz ere. Ze dirua ez dugunez, dirua behar dugunez, hau egin behar dugunez, beste gutxi behar dugu, eta haren ja dena da, bek, eta sarrerak, eta sold out, eta nik ere ikusten dut, nola, gero eta gauza gehiago egiten diren, sarrerekin. Eta nola sarrerak beharrezkoak diren, ze bestela ezin dugu artista ordaindu, eta gu ere, nik derregorta ikusten naiz, gauzak egitera sarrerekin, eta da, como, hostia, baina txolnak guztiz beharrezkoak dira, jai herrikoiak ere bai. Eta babestu behar ditu. Babestu behar ditu, eta hori benetazko laguntza jaso egin behar dute, doz dakit, eta orduan, ni nahiago dut askotan, gehienetan beraiekin egotea, eta ez alako mobidetan, segiro, kriston, en fin, baina, bai, nola lortzen da, beti hori, zuk esan dezun bezala, gero eta baldintza txarragoak ipintzen dizkiete, beti eta, bai, orduan, haiek egon behar dira batxutan eta askotan borrokatzen lortzeko taldeak eta lortzeko hainbait eta gauza, baina daukate hor gainean, kiston energia txarra, bari gauzak, haiek nekatzeko eta usteko guzti hori. Eski hau da, gainera da hori ziklikoa, artistak gero eta gehiago kobratu behar dugu, ze kondizio duinak behar ditugu, baina horrek ere, beti oso zaila hau regulatzea, eta bultatzen gaituzte ez regulatzera, baizik eta gero eta okerrago egotera dena, eta gero eta bek, eta handia, eta sold out, eta no seke, eta terriblea, baina hau ez denez gaurko gaia, joan gara pixka bat, nik, bai, eraman nahi nuen pixka bat gaira gehiago orain aspektu artistikora. Ni azken molantan batxutan esaten dira, referentea zara, ez dakiz zer, nik ez dute nire burua adibidez referente bat bezala ikusten, eta oraindik nago ikasten, eta orduan, batxutan gauza batzuk saiatzen naiz ondo egiten, eta beste batzuk ez zaizkit hain ondo ateatzen, baina, nik saiatzen naiz. Baina hori bai, adibidez, adimen artifizialarekin ere gertatzen nahi, hainbat eta hainbat gauzekin bani sartzen naiz hor ikasteko, dastatzeko, movida guztioik, baina, gure munduan ere, sortzaileak, zer den sortzailea izateaz, nola, kopiatzen dugun, denetarik dago, baina, hor gabiltza. Hasiko gara, lehenengo aipatu duzuna zer izan da? Gauz asko die. Horregatik. Hori, artearen munduan, lapurtzearena. Aipatu duzu, abertzuk esan duzu erreferentea etzarela, eta ulertzen dut nondik diozun. Eske azkenan erreferente izatearena zer da, ez? Porque nire ustez erreferente izatea da, beste pertsona batzuk inspiratzea, eta pertsona horren gandik zerbait ikastea, ez? Eta uste dut, erreferentea hitza askotan erabili dugula bakarrik pertsona ezagunetarako, edo famatuetarako, edo telebistan, irratian, dena delakoan agertzen den pertsonetarako, eske erreferenteak daude,
leku guztietan nire ustez. Orduan, eske ziurrenik zure ama, zuretzat izan da referente bat, nire ama niretzat izan den enean, baina igual zait kaleko bestea, Chris izan daiteke referente bat, bestea ze guztietatik ikasten dugu zerbait. Ez uste dut, hortan datzala bizitza, ez esan duzu, ni oraindik nago ikasten, eta eske ikasteari ez zaio guzten. Ikasten jarraituko dugu, beti. Bai, ni badakit, hasi nintzala pixkat bide bat hori, euskal travesti bezala, euskaraz egiten eta hori, baina orain datozen gazteak su bezalako artistak super potente zatoztela, erduan, ni nago ere, bideo hori alik eta hoberen egiten, eta hori izan nahi dut. Baina, bai, erreferenteen, nik beti kopiatu, beti aukeratu egin ditut gauza asko beste artistenengan, eta beti zatu naiz nire bidera edo nik nahi nuen bezala egitea. Bai, eski inspirazioa leku guztietan dago. Eta artista guztiak, pertsona guztiak bezala, inspiratzen gara beste artisten lanetan, beste gauza batzuetan. Uste dut hor, como que ematen zaio garrantzi gehiegi originaltasunari, cuando en realidad originaltasuna zer da, ez? Porque ez dakit, Rosalía da super originala, baina Rosalia ere beste artista askotan inspiratzen da, eta imitatzen du, eta kopiatzen du, eta zerbait, ez dakit berria denitza, baina zerbait sortzen du, guztiok bezala, ez dut, asko ipaitzen dela, como hori inspirazio hori, eta gainera askotan kopia hitza erabiltzen da, denean, pues artista honek egin duen lana, inspiratu nau, nik zerbait sortzera, ez? Nik beti, nik uste gehien bat kopiatu egin dudala. Ez dakat bat ere arazorik ezateko, kopiatu edo hartu egin ditut, adibidez, ninen guenean Las Felini taldean, adibidez, Caprichoso Ipotxapertan, itzela zan, eta beti hartzen nituen beraren gauza asko. Gero, kontaratzen zia, ere gauza askotan ez zehala kapaz egiteko gauza batzuk, orduan, beti zaude begiratzen, beste pertsonen zea, kapazidadeak zu egiteko, baina batzutan ezin da. Eta uste dut ere, artista bezala zerbait polita dela, esan nahi dut. Nik haibidez orai egiten dut asko hau, dela zuri lapurtuta. Baina nik asko lapurtzen dut, nik ikusten duenean norbaitek egiten duela nik egin duan zerbait, edo erabiltzen duela nik erabiltzen duan hitz bat, edo nik erabiltzen duan esan molde bat, edo nalakoa, da como, hostia, ze guai, ez? En plan, nola inspiratu dezaket pertsona hau, jo que se, suina pringadak esaten duenean, jo que se, fantasia. Eta gero mundu guztia zitenean, fantasia esaten, da como, hostia, artista bezala, sortzaile bezala, ze guai hau sortzea, eta mundu guztiak erabiltzea. Ezke politena nik uste hori sortzerakoan dela, ez gelditzea, adibidez flamenkoan gertatzen den bezala, flamenko super hegemonikoa, hori izan behar den bezala, izan behar da, nik uste gu adibidez zutan gaude hemen horretarako hori apurtzeko, ez? Gure bai drag munduan, kulturan, musikaz abeslari bezala ere, aktorezak bezalak, gu gaudela nik uste apurtu egin behar ditugula ereduak, eta ni horretarako nagoz, eta horregatik nago azkenean beti izaten diet, ni ez naiz referentea, ze ni nago haindik ikasten, kontratzen naiz, gero eta helduagoa naizela, gero eta gehiago kostatzen zaidala, hori makillaje dena, baina, aldi berean ere, presentzia gehiago daukat eszenatoki gainean, holtzan. Orduan, nik egin behar duguna, gauza guztietatik gauza dezente hartu, eta gero koktela egiteko, eta hortan gabiltza. Orduan, bai dagoela jendea, gero kopiatzen dula zehatz-mehatz, guztiz produktu bat, baina orokorrean ikusten baldin badezu, zuri gustatzen zaizuna, nazten dezu beste horrekin, ez daki Rosaliak egiten duen eta hori azkenean oso produktu potenteak eta honak sortzen diela. Baina hori hortan gabiltzala danok, kopiatzen eta hartzen. Eta inspiratzen, eta uste dut hemen garrantzitsua dela, gauza guztietan bezala, intentzioa, ez? Pertsona baten intentzioa. Nola egiten du, zergatik egiten duen, kopia hutsa da eta esaten du berea dela eta originala dela, pues igual hori ez dago ongi. Pero igual, kopiatu du literal pertsona batena eta esan du, oie, honek egin duena, kopiatu dut eta listo, edo inspiratu nau eta egin dut nirea edo no seke. Ez dakit, uste dut hor,
intentzioa eta nola egiten diren gauzak daukala pisu handia, ez? Nork egiten duen, zergatik egiten duen, nola egiten duen, eman dizkizu kredituak, ez dizu eman kredituak, ez dakize, bueno, hemen zu gauzu asko... Nahi gertatu zitzaidan behin, bueno, esango dute kasua. Nahi baduzu, bestela. Bai, a ber, plumofobia bestia, esan behar dut plumofobia bestia, bueno, himno bat dela. Hitan, bai. Hori, nik adibidez, neukan ideia buruan, aspaldi, eta hori, abestia egin zuen Javier Leonek. Egin zuen musika eta letra. Baina nire ideia zen. Niko ordainu egin nion, Javier, egin behar diazu plumofobia bestia, berak egin zian, eta bueno, batean sortu egin zen, ugoldo handi bat abesti horrekin, oso prozesu politan sartu nintzen horrekin ere, leku askotan entzuten da, erabiltzen da ere hori zabaltzeko mezu oso potente bat, eta batean, batean zegoen pertsona bat, badago pertsona bat, Natzalamatza, betidanik nire lana izugarri gustatu egin zaiola, berak deitu zian telefonoz esateko, nahi gustatuko litzateke egitea hori bertsioi bat, edo, bale, ez dago problemaik, deitu Javier Leoni, eta egin bertsioa, edo berak nahi duen, ala ez. Bueno, urteak pasatu egin zian, eta batean agertu zen homofobia abestia. Natzalamatzak hartu zuen abestia, aldatu zion izenburuan, garai hartan plumofobiana oso argi neukan, azaltzea ere LGTBIQ pluseko munduan eta mugimenduan ere homofobia handia dagoela, misoginia, orduan, esan nahi nun, hori, luma izugarria da, mesedez, zaindu egin behar dugun luma daukan pertsonak, eta orduan, hori, zen oso gai potentea eta borobila, ze hori izan, eta hori, emakumeen luma aldarrikatzeko, eta mutilena. Batean etortzen da artista hau, Natzalamatza, eta kentzen dio guzti hori, aldatzen dio, eta aldi berean ere, nik uste ipintzerakoan homofobia, hori ere, homofobia ere da, batean zen gaia sakonagoa, esateko ere homofobia dagoela sartuta bere mugimenduan, gure mugimenduan, orduan aldatu egin zuen. Izenburua jarri egin zizkion esaldi berriak, autoreak onartu egin zuen, eta gero aurkezterakoan abestia ez zuen aipatzen erixena ez ezer. Orduan, nik uste hori txarto egon zen. Ze, batean egiten baldin badezu plumofobia abestiko bertsioi bat, ondo legoke, flamenkito, laungararekin abesten du entzun nahi baldin badezua, osanek ondo dago, baino, nahi ez zitzaidan bat ere gustatu hori, batean aldatza izenburua, aldatzen dezu guztiz barruko gaia. Aldatu egin zituen letra, geho nik adibidez autoro bezala ez naiz agertzen, plumofobia bestian, baina bera bai homofobia bestian, Natzalamatza agertzen da sortzaile bezala, ze aldatu egin zituen azalde batzuk. Eta gero, gehien izorratu ninduena, izan zen hori, batean aurkeztea Madrilen jende guztiarentzat, egin dut aurten Mado festivalako, Madrileko Pride erako abestia, eta deitzen da homofobia laungararekin, eta hori, hilabeteak pasata esan nion, eta ez dezu, aipatuko nire izena, ez da, edo badakizu nondik, zegite malima dezu, Madoraren edo zein pertsonen abesteren bat, bertsoiren bat, aipatzen dezu, berak ez zuen egin. Orduan, badala posible egitea gauzak ondo, eta hori, eta miriestararekin, eta maitasunarekin, baina badago beste jendea alako gauzak ondo egiten ez dituen. Horregatik, eskau da dena de bezala, gauzak egiten badira intentzionarekin, modu honean, eta hitz egiten da, eta egin daiteke. Bertsio bat, beste baten bertsio bat egitea, oie maravilla de las maravillas, eta ze guai, eta incluso artista bezala, ze ilusioa ez, zure beste baten bertsio bat egin nahi izatea, eta to perfecto. Hemen arazoa da, jendeak originaltasun hori bilatu eta aldarrikatzen duenean, eta ez duenean, hau nirea da, nik sortu dut, no seke. Hostia, ze kostatzen da, ipatzea. Uste dut, gero ere,
eta artisten munduan eta belaunaldi berriak argi dugula, ez, ze garrantzitsua den artistei kreditua ematea, ez? Eta guz zerbaitetan inspiratzen bagara, kopiatzen badugu, edo bertsio bat egiten badugu, aipatzea nondik datorren. Ideia, eta segurazki ere izango dizut, ideia hori, nik adibidez, TikTok bat egiten duanean, etzatun, jo, pues TikToka begin duz, ikusi dut beste honen TikToka. Pues ziurrenik, ez da pertsona horren ideia izan ere, eta ez da ideia originala berea, eta berak ikusi du ez dakit non, eta dena delakoa. Baina, askoz erresagoa da, eta askoz, pues, zintzoagoa da, esatea, nik hau egin duz ikusi nion pertsona honi. Ja está, eta kreditu ematen diot. Eta ze garrantzitsua den ere, bizigaren, aipatu dugunez, prekaritatea hau artiston munduan, no seke. Pues que menos, que gure artean laguntzea. Zeta, nik artista honen lana asko gustatzen zait, eta inspiratu nago egitera. Ikusgarritasuna ematen diot, igual ez, que igual ari naiz aipatzen Rosalia. Ja beraz, tu ikusgarritasuna ematen diot nik Rosaliari, baina, pues igual inspiratu nago eta aipatzen dut. Zein da arazoa? Nik adibidez, nik aipatu egin nahi dut, adibidez, sentipenak askatu abestia egin nuenean, oso prozesu polita izan zen, nire lehenengo abestia umentzat, anistasunari buruz eta maitasunari buruz, adibidez, gero, arropa egiterakoan, hori, umentzat lan egiteko lehenengo momentuak zian, eta egon nintzen askotan pentsatzen zer egin, eta adibidez, agertu zan, ni interneten gauzak begiratzen, agertu zan Grayson Perry, Reino Unidoko artista bat, oso potentea, eta nola jazten zan, hori, batean ikusi ginuen, eta zan, hau bezalako soineko bat, edo mozorroa, baina traje bat nahi dut, eta beti izan dut, hau dago inspiratuta Grayson Perryz, eta ezagutu egin behar duzue, keramista da liberean, Tate Gallerin lan egiten du Londresen, itxela da, eta zoragarria da, ez du, zer kostatzen. Uste dut, orokorren, dragartistok egiten dugula, dragartistok ze gure mundua da, baina ez artistek ere orokorren egiten dute. Asko egiten duguna da, gainera, itzegin gure referentei buruz, eta itzegin gure inspirazioi buruz, look bakoitzarekin, abesti batekin ez dugu, hau dago inspiratuta ontan edo, beste ontan edo, ikusi nuen hau, eta hartu nuen hau, eta menkantó hau, eta ez dugu arazorik hori izateko, eta baita esateko, beste dragartista batzuetan inspiratzen garenean ondokoetan, Divina Komediak egin du hau, eta inspiratu, Aizeminek egin du hau, eta inspiratu nahu, eta zein da arazoa, alderantziz, elkar laguntzen diogu, errealitate bat da, esan dudan hasieran, erreferenteak ez dira bakarrik ezagunak eta no seke, eske referentea da nire ama. Ikusi nuen nire ama, platera garbitzen eta no seke, eta esan nuen, pero este look, pero este no sé cuánto, eta no seke, lo más. Hori izatea, zoragarria. Nik uste dut inspirazioak dozen lekutan egitatu zela, eta hartu egin behar dituzula, eta esan, arazorik hori. Hori da nik uste dut garrantzitsuena. Eta kopiatzea ere, baina hori, modu egokian egitea. Asko kopiatzen dut. Nik ere. Adibidez, Bjork, izugarri kostatzen zait, Bjork, beste... Zein dira zuen inspirazioak, hori da? Adibidez, nik Bjork beti, eta ez dauka zer ikusirik, nire lanarekin, baina beti ikusi egin dut, eta hori, nik sinesten dut bere lanataz, beti iruditu egin zait izugarri, eta orduan, beti izan da, beti zeozer berri da ateatzen baldin badu, hor nago begiratzen eta flipatuta. Eta gero, ezke nire munduan, hori Las Feliniren taldean, hori sortu ginean, kapritxosi pertazan hori inspirazioa, gero beste batzuk, eta hori La Prohibida, ez dakizer, zuekin oaintxe bertan gazteekin asko ikasten dut, eta orduan egon behar zea erne, hori gauza berriak datozenean, hori jakiteko. Adibidez, RuPaul Drag Race, adibidez, nireitzat oaintxe bertan, oain dela, 30 urte gertatu izan balitz, movida guzti hori, saioarena, bagian ziurazki egon izatekela movida horretan, oaintxe bertan, ja, kontuatzen naiz, amona molona naizela, amona, behintzat, eta beste bide bat hartuko dudala. Zure kasuan, aurrak izan dira inspirazioan dira, txikitxoak. Eske superpolita da. Bapatean, aurreko gonean egon ginean Pirriz Porrez eta Marimotozen omenaldian, eta bapatean agertu ginean gutak kuinanek, eta neskato batek esan zuen, ke feaz, baina hori, hor gaude, eta umeak dia oso naturalak, eta beraik, bapatean ikusi egin zitun, hainbeste eta hain ezberdin eta bakoitza dijoa hoi da politena, zegugea nahi degun bezala, inork ez dizu
ez dago arau bat, bai, jabe batek esaten dizula hau egin behar duzu, orduan gu nahiko libreak ja, eta onartzen dugu, osea, esaten dugu zeintzuk dien gure inspirazioak, eta liberean ere, sortzen ditugun gauzak, betidanik, barrutik eta kanpotik datozela. Aratago noa, uste dut ez dugula bakarrik aipatzen zindiren gure inspirazioak, baizik eta aldarrikatzen ditugu gure erreferenteak. Bai. Eta beti aldarrikatu dugu. Lady Gaga adibidez. Adibidez, baina beste asko. Bai. Nire herriko florista, dela zoragarria. Eta aldarrikatzen dugu erreferenten beharra, erreferenten garrantzitsua. Estetikan, izaeran, nortasunean, denetan, lanean, ez? Ze garrantzitsuan erreferenteak izatea. Erreferenteak izatea, eta uste dut hor akats badagoela, ez du esan nahi pertsona hori gu baino gorago egotea. Eta askotan dugu ideia hau ez, erreferentea eta gu. Ke ba, dio dana. Erreferente izan daiteke, zu edo urrengo belaunaldiak edo Chris, edo dena, baten dator, jo que se, Belfi. Zer da Belfi, nor da Belfi? Belfi da dragartista bat super gaztea, egiten duela zerbait super berria, eta inspiratzen gaitu, eta ikusten dugu, draga egiteko modu ezberdinak, eta batean ideia berriak, eta batean... Ez que nik uste oso gauza polita zabaldu egin dezu. Osa, nola gu adibidez drag queenok, nola... gaude beti ikasten eta beti sortzen eta gauzak sortzen, orduan ikustet jendeak ere hartu egin behar dula, eta ez Trumpek esaten duen bezala bakarrik emakumea dagoela eta gizona. Hori, guk egiten deguna azkenean jakitea nolakoak garen, nolako ezberdintasun dauden, leku guztietan, pertsonetan gogoekin eta hainbat gauzekin bardun, nik uste geure lana oso polita dela. Eta hori beti gaude ikasten, beti gaude erabakitzen ze egin nahi dugun, nola egin nahi dugun, beti hori erreferentea kopiatzen dugu, lapurtzen, zin izatzen ez lapurtzen, baina bai gauzak hartzen, imitatzen dugu, playbacka beti gu jaio ginen playbacka egiten, eta hori artistak hori egiten eta hori, orduan, nik uste guk egiten duguna garrantzitsua da alde batetikan horregatik, ze gaude ikasten eta hori, ezbitarrak daude, emakumeak daude, transexualak, intersexualak, jende oso ezberdinak, beltzak, ez dakiz zer, movida hori, beste movida, baina oso ezberdinak gara, oso anitzak gara, eta orduan, nik uste gure lanak eskaintzen digu oso posibilitate polit bat, hori, izatearena nahi dezuna, eta hartzea edozein lekutatik, zure gustoko dien gauzak. Bai, total. Eta gero uste dut ere, kopiari buruz hitz egiten, ulertu behar dugula ere, askotan, igual, kopiatzen dugula, kakotzen artean, modu inkonsientean. Ze artearen munduan gertatzen hori da admirazioa. Hori da, eta askotan gertatzen zaigu, ikusten dugula zerbait, hor buruan gelditzen zaigula, eta igual noizbait, okurtzen zaigula zerbait egitea, erreferentzia hori izan da, baina ez dugu gogoratzen erreferentzia hori. Askotan igual gertu zaigu ideia bat, konzeptu bat, eta egiten dugu. Adibidez, askok, eta hori dutorizet adibidea burura, Eduardo Casanova, egin zuenean berazkeneko pelikula, nola ditzen da? Amatasunari buruzkoa... La Piedad. No, La Piedad ditzen da. Ez nahi zora ditzen. Azkeneko pelikula egin zuenan. Esan zuen elkarrezeta batean, berak pelikula bat sortzen ari zenean, ez zuela zinema ikusten, ez zuela beste pelikula batzuk ikusten, ze geltzen zitzaion erreferentzia hori buruan, edo ideia bat buruan, nahi gabe, eta gero bere pelikuletan ikusten zuen kopia bat edo referentzia bat nahi gabe. Eta, kritika zutzaion pila bat, eta no seke, eta no se kuantos, eske ulertu behar dugu hori gertatzen dela. Batzutan ikusten ditugu ideia batzuk, kontzeptu batzuk, igual pelikula batean segundu bat, plano bat, eta gertatzen zaigu buruan, eta gero horrek inspiratzen gaitu beste gauza batzuk egitera. Ez da txarra, ez da gutxiagorik ere, baina gertatzen den zerbait da. Eskerretate bat da. Egunero gaude edaten. Gainera gaur egun ditugula estimuluak mobilan, kalean, no seke, beti gelditzen ezkigu gauzak buruan, eta askotan modu inkonsientean errepikatzen ditugu. Sortzaileak gea, gu behintzat beti hori disidentziatik sortu egin gea, beti ez gea izan onartuak, orduan badakigu zer den onartuta izatea.
Orduan, bueno, beti gaude sortzen. Nik uste polita dela gaia, ze hori, batean, gu sortea daukagu, hori, adibidez, enpresarioek, beti jantzi egin behar duten bezala, oso potentea izan da batean, gonzanean Zelenski estatu batuetan etxe zurian, hori, amerikanoek zeudela hori empresarios jantzita, kamisa eta korbata, eta bestea hori nahi zuen bezala. Orduan, bueno, nola gu zaiatzen gehala gauza guztiek apurtzen, zaiatzen gehala nahi dugun bezala izaten, erdi mutila, erdi neska, ez dakiz zer, beste bide batzuk, edo gauza bat, edo, bueno, orduan, nik uste oso interesgarria dela. Osa, gelitzen baldin mazea, hau emakume, beti esaten dut, osa, Diaz Ayuso baldin bada, hori, zu izan bertzea, bera, emakumea delako, horrela izan bertzea dela, eta Abascal mutila, orduan, bueno, akabo, osa. Zu beti esaten duzu, bi gauza superikonikoak nik asko esaten ditu dela, emakume batetik baino, paiazo batetik hurbilago nago, eta gari ala da, nez gehiago paiazo, edo ni, esan nahi dut, gara gehiago paiazoak, emakumea baina, lertu behar dugu dela gazela, emakume izatea, edo emakume nahi izatea, izan nahi izatea. Eta beti zaintza handiarekin, beti. Noski, alderatzi, errespetutik eta aldarrikapenetik, baina guk egiten dugunaz du, zer ikusirik. Ez dugu esan nahi, hau dela emakume izatea, ez da gutxiagorik ere. Eta gero ere, eskazaten duzu, draga ez dela mozorro bat dela traje eta korbata bat. Eskala da. Hori bai dela eskutatzea eta botere izatea, Supermanen kapa bat izango baliz bezala, jartzen duzu hori eta ja, hemen nago, eta zure presentzia, eta zure garrantzia, eta zure dena. Hori da terriblea. Bai esan nahi nuela, ez dakit oso argi utzi dugun, baina aldarrikatu nahi dut ere, hasieran esan dugunean, ze garrantzitsua den, enpresa handiei lapurtzea, edo handiei lapurtzea, artean ere garrantzitsua da lapurtzen badugu, bakoitza berarekin, handiei lapurtzea. Ze asko gertatzen da, eta hemen ikut meloi bat, artista handiek, artista txikiei lapurtzea, eta impunitatea izatea. Ze artista handiak dira. Orduan da, nola lapurtuko dio Madonnak boge kulturari, pertsona arrazializatuei, queer pertsonei, nola lapurtuko die Madonnak? Madonnak lapurtu zien dena, egin zuen bere kontzeptua, toa perfecto, Madonnak asmatu du bogea. Nola da? Eta hori gertatzen da, baina asko, ikusten dugu, gaur egun sarei sozialei esker, zenbat artista txikik, esaten dute, aizue, zarak lapurtu dit, hau. Aizue, ez dakindok lapurtu dit nire ideia, ez dakindok, eta egiten da, gertatzen da. Artista handiek, artista txiki lapurtzea, eta hau ez da lehen esan duguna, lapurtzearena eta inspirazioarena, ez. Hau da, enpresa handi bat, edo artista handi bat, azkenan dela enpresa bat, lapurtzen pertsona txiki bati, ezerez ematen eta lukratzen. Eta hori gaizki dago. Eta hori gertatzen da. Eta oraindik ere, artista grafikoei, diseinatzaileei, dantzariei, ez zaie ordaintzen, ez zaie berena dena ematen, beren kontzeptuak ordaintzen. Ez da egiten. Nik adibidez leheno argazkilarian nintzen, eta nik erabaki nuen momentu baten, ez jarraitzea, ze ikusten nuen super, oza, ez naiz kapaz izango ezkontza bat egiteko, egoteko ez dakiz alako gauzak egiten dirua lortzeko, eta orduan batean, eta drag mundu hontan edo travestismo munduan, ni nintzen, ni nengoen sortzen bide berri bat, eta nahiko askoz interesgarriagoa zen niretzat, eta askoz pobreagoa, ziurazki jarritzen baldin nintzen argazki gintzan, egongo nintzateke ez dakite beste egoera batetan, hobeto, baina ikusten nuen nola zer egin behar nuen argazkilari esateko, eta esan nuen, hemendik harretuko dut, behintzat denbora gehiago daukate nire gauzak egiteko, eta nire erara, eta nik nahi dudan moduan egiten dut. Hori gertatzen da, eta salatu behar dugu, Hori, pobreok lapur dezakegu. Aberatzek. Ez, hori da, zailik lukratzen dira. Ez lapurtu, baina, bai, esan behar dugu, lapurtzen digutela, ez gaude oso egoera honean, ez oso egoera honean, ez gaude, jende asko dago,
arazo asko dauzkat, kalean daude benetan, nik bizi naiz San Francisco ondoan Bilbon, Bilbin, eta ikusten dezu, zenolako egoratan gaudeen, eta orduan, konturatu egin behar geha, eta kanpoko jendea, inorez da ilegala, datoz, aldatzeko beraien bizitza, ziurazki benetan hori, Espainia bazia da hori, bete daiteke, badago jendea lan egiteko, gauza asko egiteko, izateko familia bat, baina, klaro, ez dugu nahi mezkita bat ipini gure herrian. Eta eruelen, hori, egon behar dira, eta egon behar dira elizak, eta mezkitak, eta denetarik, eta hemendik aurrera, ez dakit gure burua zabaldu egin behar degula. Hori da. Eta, errealitatea ikusita, anerperitzek esaten duen bezala, mendekua! Bai! Mendekua nahi dugu ja. Hora, madre mia, jende gaztea, behintzat hemen Euskal Herri mailan, eta munduan nik uste jende berriak, gazteak zatozela, superpotente, eta hori da, aurreko gunean egon nintzen berarekin, beraiekin itzaldi batetan eta ere, esaten zuten, ez violentzia, gugan violentzia botatzen bagaituzte, gu, behintzat zozer egin behar dugu, edo autodefentza, edo dena delakoa. Eta hemen bakoitzak ja, egitea, hemen bakoitzak ja egitea lo que le parezca edo ulertzea nahi duena. A ber, Chris, Maitia, zenbat denbora daramago? Ordu bete bat. Ostras! Bukatuko dugu ja, venga. Jarraitu nahi bat. Lasa, jazta. Keba. Uste du ja gaia bukatu dugula. Pobreok! Mi esker. Pobreok! Imagínate, beti nik, adibidez azaltzeko zu leheno esan dezu, nola azalduko zenuke zure burua, azken mola honetan beti esaten dut, leheno esaten dut, azken urteetan, laudioko, travesti, dislexiko eta autonomoa. Baino, gehitu egin behar dut, laudioko, travesti, dislexiko, autonomo eta epileptikoa. Bueno. Ez da bat ere erraza, baina hemen gaude, borrokatzen, hori da. Gure esperientziak zabaltzen, eta hori, gez gea bat ere perfektuak, porrotxek beti esaten zian, beraiekin lan egiten nuenean, perfektua izatea, sosoa da, ez gea bat ere perfektuak, baina behintzat bai gaudela, gutaz pentsatzen, baina ere gure ondoan dagoen pertsonetaz ere pentsatzen. Herrian pentsatzen. Egin behar den bezala nik uste dut. Ez duela gutxi ongarela, Peretx Porrotx eta Mari Mototzen omenaldi honetan, atzitz egiten nuen porrotxekin, guai, hor ikusi genuena da, nahi dugun herria. Eta hori da nahi dugun herria. Igual Euskal Herria eskatuta. Eta borroka egiten dugu hortarako, herri aski izateko, anitza, borrokatzen duena, babesten duena, elkar zaintzen duena. Hori da. Baina, bukatzeko atala, jogu, eskatuko dizut, bueltatxo bat ematea eta berridaztea mandamentua. Zazpigarren mandamentua da. Lapurtzarena, berezke, arrizkutza da, gainera, haie daukate poterea, eta hori, irantxu barelak esaten zuen bezala, beti alako mezuak zabaltzen dituenan, pertsonai bezala, nik esan behar dut, pertsonai bezala, bera Albina Stardust da, eta ni Jogurina Boroba, pertsonaiak ega, baina mezua zein da, ez duzu lapurtuko da mandamentua, guk esan dezakegu, adibidez, zer ez egin dez? Ez diozu, hona esan dezakegu. Hori, potere guztiak eta diru guztiak daukan pertsonari edo enpresari ez diozu mendekua nahi dugu, justizia nahi dugu. Bai. Nola, ordain nola esango dugu, bukatzeko, begiratu zure kamarari eta mandamentua da. Zuk esan eta nik... No, baina ez zer esan dezakegu. Hori, ezki hori da, hau da gakoa. Legalki ez duzu lapurtuko, baina egunero lapurtzen digutenez, zerbait egin behar dugu. Horako zerbait? Esan dezakegu, begira, ez duzu lapurtuko, baina ez dugu utziko gu zapaltzea. Gu lapurtzen. Hori da, hori, adibidez, venga, ba. Begiratu kamarari, eta esan. Ez duzu lapurtuko, baina ez dezu bestei lapurtzen utziko. Oso ongi! Listo! Eguneko hitza.
LGTBIQ pluseko munduan eta mugimenduan ere homofobia handia da. Lumafobia, misoginia. Hitza erabiltzen da pertsona bat gorrotatzen denean edo gutxiesten denean bere lumagatik, bere janzteko eragatik, bere hitz egiteko moduagatik, bere marikonismoagatik, bere boyerismoagatik, eta bar. Hau gertatzen da kolektibotik kanpo kolektiboko jendearekiko eta baita kolektiboaren barruan pertsona batzuek beste pertsona batzuekiko. Adibidez, gehia zarenean eta besteak baino hobea sentitzen zarenean zezuk ez duzu Lady Gaga eta holakoak gustoko lumafobo bat izaten ari zara. Ikusten duztunean queer pertsona talde bat esaten duztunean horrek ez zaituela representatzen lumafobo bat zara. Mila esker entzuteagatik eta ez galdu hurrengo atala. Ane Lindanerekin egon ginen buloei buruz hitz egiten. Mua!